Iritsi da bigarrengo platera egiteko momentua. Ba, mengabe. Gertatzeko. Arkumia lehen osan duen bezala, ezta? Ba, hori da. Hori da, osagaia lehen da bizi. Patata, baratxuria, peresila, ardo txurila, aragizalda, eta nola ez. Arkumia edo bildotza. No? Ba, Arkumia orduan, martxan jarri beharko dugu, ezta? lehenengo jarri biu bildotza martxan. Bai. Golpe batzute mondotzat, Bai. Gero zatitzeko, eta hola hobeto egiten. Bai. Ikusten duzue, Txura zoragarria da gaunen, arra. fresko-freskua, Bai. Haxen, gatza. Txuria sartu gotzau. Hoxen osoikan, ezta? Osoi. Azalda guzti. Bai, gero sabore hona emote hotza, eta gero jateko nahi da bena jatia, ba jande xela. Hori da. Eta hoia, hola sartzen dola bian. Holaxen sartzen dola bian, gero jongoa nahazten. Hori, azten danean ja poliki doia, da 3 ordu laurde noala, laako bola, gero botako tzabar dautxuria, gero beste 10 minutu gutxi gora bera, da pixkanaka, salda puskat, hori da. Hori lehortu gabe, jugozu atatzeko. Edarki, bale ba, barroa. Bale, ba nik patata bat prekitxu biot. Bai. Hola laguntzeko puskat, bildotzai. Bertako patata. Bai. Alabar herrixako patata. Hori da. Oan egile izan da, egun hauetan, aragi kontuan dorlaixen gabiltza, ez? Baina baita ere ezan jatetxian ere beak arraia onazkoa eta fresko azkoa egiten duzuela. Bai, gaina hemen pasaitxik ekartzen duzue. Bai, hastian guk hartzen dugu 3 aldiz, baina behar badugu egunean deitzen dugu eta ekarri itxerostu. Egunean deitzen dugu gauean, da goizian ekartzen duzue arrain dara. Zer lehatza, itxazapua, tola? Hori da, lehatza, lupinak eukitzen dugu goizian behin, segun zela da merkatua, hori biltzen da. Hori... Bai, kasu ondan ekarri dituzu, hori ba... Bai, ekarri dut, ja, honan etorrena, txorixua, toloko gauzak, baina jakin enean arraia fresko asko eukitzen duela. Hori da, bai, freskoa, Geixen jaten da bena jendia, oin ez da gitxe batuan zela esaten da, baina rodabailu. Rodabailua. Rodabailua gauza darra da, bai. Gauza darra, bi pertsona handako dukau eta asko saltzen du. Asko saltzen du. Hori, orduan badakizue, arraia jatea kostalde bakarrik ez da, joan berrikan, Errioxan ere arraia badaka. Arrapiak asko saltzen du. Azte burutan izaten da, principala, arrainetan, principala. Lehatza ez da gizaitxi, baina gero eta gutxi osaltzen da. Baina fresko izaten da, Bai. Tan arraieteko zerrakazue, parrilla, plantxan hori egiten zue? Ez plantxan egiten dugu. Parrillan dukau txuletillak. Txuletillak. Bai, txuletillak. Sarmiento esaten dana, ez da? Bai, baina gu dukau brasa, baina dukau hori arriskoa. Arriskoa, arriekin, arrile berotuta. Arriakin. Txuletillak hor zea denean sarmiento. Da solomilloa be eta txuletoia be izugarrezkoa duzkau, Ba, nik uste dut, ez da eserrezate ertxi, baina lauardiakoak oberenak, Oberenak, Bai, zaitxi noia, Logroñotik ekartzen dozte, ja lagun batek urtetan, baina urte mordo baten, ja, igual... Konfiantzazko... Bai, konfiantzazkoa, eta gaina nire ez bazai gustatzen ze txuletoi ekartzen doztan, aldatu egiten dozta. Hori, bituzu sorte dakan, beste batzuk horre biltzen geha, hornitzaileakin errita batian. Hori da, burruka batian ibiltzen basa bat, eta bestiakin da bestiakin, azkenian ez dakizu zein erosi eta zein. Baina ja konfiantza badukazu batekin, arrainakin be hori gertatzen zaite. Guztoko ez baren badezu, bueltan. Hori da. Naiz eta pasaian izan, bueltan jun eta hori ekarri. Gorantzia bialdu dizkozu, bai arrantza... Hori da. Arrandekuai? Hori da, eta txuletoia ekartzen dozten nahi, da... Izenako, Dani Logroñokoa. Eta pasaitikan, etortzen da Cristobal. Cristobal, bai batek aragila eta bestiak arraia. Baina bilekin genero honakin. Da hori, urdai espikua be,
eukitzen dugu oso ona. Oso ona, eta ekartzen duzkue, Logroñotik Dipesa enpresak, gainera, oso ondo behiratuta, zela da hon, ez bazait gustatzen. Momentuaten, labi izo botako dio tarte batean? Oin bota bidatzo. Ardo txurila? Ardo txuripuxea. Ni bintxatian, hemen egongo naiz. Hau gainetik pixka botako diot? Bai, bota puxka, badoia, poliki badoia, Ui, ama, soinu eta guzti. Moixo, neko. Listo, beste pixkat, Hori da. Orduan nahitu zuen. Kostaldian playa, eta zuek baitare barrualdean arraia, eta zean, danetik. Bai. Gaur egun egile zan da hornitzaileak ibiltzen dira batea eta bestea, eta ez da arazoikan. Ez da, bapes. Gauza dana bezala ordaindu mierda, baina, bueno. Baina. Baina ona balimada, bezeroak ere gustora jaten du, Merezi du. Eta referentzi bezala ere hartzen zaitue, eta Bai. Eta zuretzak ore, zauden jatetxean gustoko generu ekartzia eta hori danare. Hori da, zaitxik, ekartzen dutzue ez da zure gustora, ja gustora ez dozu eitzen. Sukaldian. Osa, ni sukaldaria bai, baina generu erona biar dugu. Hori da. Genero honaz badaukazu... Azira txarak, jo batzutan arregletu arreglatzen den, baina... Ona ekarrita, hola ez da gauza. Hori da. Igual beste pixkat, zala... Bota ardo puskat geixago. Pixkat gehiago botako dira? Bai, pixkat geixago eta gero hasikoa ja zalda botatzen. Hori da. Bai, beste pixkate hon, hemen di pixkatea zalda, ez da? Hori da, bai. Bale, ba. Patatak zein goituzu, atea zea, xurgatu goitugu papel baten gainean, o... Bai. Hori da. Olixuak entzeko. Bale. Ezan behar da baita ere zuek dakazuen kapazidadia jatetxien handia dela. Ezan dezu batzutan igual dan-dan tope jarrita, 250 mar, ia 300 bai. Bai. Hori da, ez? Ekidou eskontzak, ja... Ondileak. 300 da piku, Bai. Justu-justuan, da... Azkenian larritxu itxesa, Todo zera mantzitun, aldamenekua, goikua, bekua, laguna, familia, 300. Gizu gertatzen da, oitxuta zare, eta ordurik eoteza, eunero zaitxik, bakizu sukaldia ez da gauza bat esaten duzuna, eunero duka gauza bat eitxia. Eunian etortzen zatzu kartamordo bat, etortzen bapez, horre hon bileza, baina ja eskontza bat dukazunian, eta aina hundixa, da... Beste nervizio klase bada, Karo, zaitxik da kompromiso hundixa, zaitxik. Jende asko dator, alde guztitzatik. Hori da. Orduan, gertatzen dana, gero ahotik, haos, juten da gauzia. Hori da, danik gertatzen zau hori. Zalda bota diozu pixkat, ez da? Bai, oin botako tzazu zalda. Zalda bota. Zen gainetik kontuz, Gainetik bota diozu pixkat, brilli pixkat bateko arki, olaxe. Eta honi petzatzen, hemen di pixkatean ja, ez? Hori primeran doia. Patatape badoiaz, poliki-poliki. Ate igual, bai. Bolta emango dizu. Estela atea eta listo. Ondo bali madare. Argazkitan ikusiko duzu, argazkitan jatetxian bi solairu dazkazuen. Behian handi bat, eta gero goian ebai. Goixan, goixe ibiltzen dugu, eskontzak eta hola duka honian, luntxa eta hola giro txarraitzen bada. Antxen goian eman. Goixan emote dut zau. Jaten beti behian ematen zuen. Behian. Bale. Behian emoten dugu, goixan ez dugu emoten, zaitxik eskilaretan gora eta bera ibilibia da, janariakin. Claro. Beira, hortan nintzen konturatu. Han eitzen dugu hori, igual hori gertatzen da, igual terraza nahi zuen eman, igual ditxarra, eta hor duen, plan B, zaten da mezela. Hori da, betik pentsatzen oso, kanpoan enbiozula, da etortzen da, hola, giro txar bat, eta aldatu enbiozu, dana.
Eta dantzare bai igual ezkontza egunetan darean goian egiten da dantza, o gehienetan behian? Hangoixan umiak egoten die gutxi gora bera. Bueno, balekuna. Dantza behian itxen da. Karo, zergatik amake, dantza egiten duenak zigarro horretzen dut, jo gora eta bera. Karo, eta ezin leike, han eskutauta be, usain joitzen da. A ber, zer itzen zazuna bat hartzeko moguan, nik uste eta kolore harra dakala. Hau elegantia da hoia. Bai? Bai, eta atzeko. Tres da. Kontuz. Igual, zalda behik, brillo pixkat emango jo. Elegantia dago, Bai, nire etxa gustatzen, oin ja, eta atzen duten nian labetik, etxa gustatzen, botatzia salda goitxik, kiskurre hon deia azala. Orduan, zure izun bezala. Orduan, ja. Bateratu egingo deu. Dan ez diezu jarri, zati batik egin dut. Gonaiza bat biatu. Ze biertu? Gonaiza. Gonaizak hemen. Artaziak. Ni gonaizak esaten dut, bergaran bezala. Da umiak, nire alabak, esaten dit, aita, ez die gonaizak, die artaziak. Zela ikastolan da hon. Karo, hori iguan hori zantzunean, zukuntzineanetik, mandala, 28 urte esaten zu. Oain euskeraz asko zegei entzuko da, lehen esan eitzen euskeraz. Eta oan bai, ez da? Oan gaztelanak ondo, ez da? Asko eitzen dabe, Abeira ze hona, Nikotzau. Zura alabak bai ikastolan, bai lagunakin. Bai, eta gainera, onena dana da, eitzen da euskera batua, ikastolakoa, eta euskera bergarakoa. Baitaren, karo. Horra eitzen Etxian zentzun, hori xean, ez da? Amak ez daki dana ulertzen dau, bai. Ez daki euskera zeitzen. Ulertzen dau dana, Baina nerekin dana, nik ez dutzat bape erdera zeitzen, azkenian eunen batena oso azarre balin bana, zehoz esate dutzat, baina hik ez eitxo ez talako. Ez dela dana euskeraz. Gio patatak egin behar zalda meni jarretuzko, akoratu? Nikotza hemen puxeat. Txura harra daka honeken. Nikotza. Patatak. Oso beru edo. Kontu zen. Zumen jartzite, hola, seguratu. Patatak. Zu patata bilatzea ez dakuten pasairen, Bertaki berta. Handok, hau. Narratia bai, baino, haue patata aldamenean. Holaxe. Holaxe. Eta hemen. Parrekil puskati binikotzau. Jarri bezu, kolore puskate eman. Kolore puskate emateko. Eta laguntzeko hemen ikusten dut, metkuno letxo, hori da. Eta ospinoli hau zerrekin egin dezu? Hau da Modenako. Modenako ospina eta gero olioa, ezta? Bai. Berkina pentsatzen dut eta gatzakin. Ondo naztu eta listo. Ikusten duzu, gaurko bigarrengo platera zer den potente arkumea ero bildotza berak izaten du bezala. Azken ukituak ezan eta prest. Arkume zatia baratxuri osoekin labean sartu. Patatak zuritu, ebaki eta oliotan zueztitu. Arkumeari ardo txuria eta salda pixkanaka gehitu. Koloretako letxu desberdinekin lagundu. Listo, dastatzeko prest. Arkumea bintzen bero berua da eta lehen mailen porratu ezkio, obia. Zuk esan zumezela azalare porratu imerdete, korjinte, korruskatzen duela. Gure labetxiki honeire puntu harrapatu diozu, Batzutan ez, almatzen alkumiakin baino harrapatu diozu puntua. Bai, azala kurruskatuta eta oso ona. Hori da. Eta bueno, jisteko aldea, launtzeko aldea, ardua daztatu behar dugu. Bueno, venga. Hemen enkarri duzu, gaurko honetan, Marañon bodegatikan, datozten? Guardiatik. Bai, Guardiatik. Hori da, eta erabaki dugu, hau daztatuko deula, ezta? Bai. Hori da. Daztatu baino lehen, hemen aspaldian erakutsi gabe, ramankulua temperatura hartu hor dio. Bai. Zuk ez hau zeltzen juntu, ez? Hau ez. Babira, hola jartzen da, eta berehala hartzen dio temperatura. Zema hartzen du? Aldere bez. Ez giruro gita bat. Horre txik. Aber, honela. Egun ondo, bai. Ondo, ez da? Atzegara, bai, gutxi gora bera, bai. Bai, ondo, bai. Hori da. Zabaldu zazu. Venga, ba. Hori da. Temperaturan. Bezortze. Ondo.
Eta, bueno, pixkat irakurri dugu ardo honetaz, eta esan behar da, 185 matza tempranillo dala, ez? Denda bizi biltzen dan matza esango ginuke. Hori da, bai. Bai, eta gero 105 grazianokin laguntzen diote, kasu hontan, pixkat koloria eta gorputza pixkat emateko aldea. Bai. Hori da. Gario esan gabe, eta, bueno, ardu kontuak eta ikasten. Egunero ardu desberdin bat ekartzen ditu, eta, bueno, hori da. Kasu honetan, aukeratu deuna izango genuke urtekua, hori zen, hori da. Bai. Arkumiekin ondo. A ber, Marañonek nolako ardu egiten duen. Zer, ikutu berko du, ba? Usaina, nolaxe. Kolore ederra duka. Usainare bai. Gorputzare bai, Bai. Bai. Itxura elegantia duka. Itxura elegantia. Eta zapor aldetikan ere, urteko izateko taula, gorputza badaka, Ezkerrak eman, Marañon bodegai, ba, bueno, ardo hauek eskaini dizkigulako, bai daztatzeko, eta hori zen. Ez daka bai meste denbora, eta gaurko honetan bat bakarrik porratuko dio. Urrengo batian, o biharro etzio, beste aukera bat izango dugu ardo hau daztatzeko. Gaurko batikan bagoaz, baina baino leno, gogoratu, badegula interneten beste aukera bat ikusteko. Gure kasuan, ezagutzen duzue txorienen, zaioan sartu, nahieran, eta hortzen gaude, gaurko programakin eta beste egunetako programakin ere bai. Hori da. Zuen horri aldea nola da? irubikoitza lahuertavieja.com. Hor ikusiko dituzue zuzenean, behen datu guztiak, argazkiak eta behar duten karta. Hori da. Hori, anun dagoen kokatuta. Hori da. Ilo baino laguardia, ilo baino lehenotillo hortzen behian, Eskontzeko gauzak eta danak dana atoste hor. Taldetan kuadrilak injunei barimada, bodega bat bisitatu ondoren, da horrela. Eta hola, situatzeko pixkat ezagutzen deunak, Isius bodega, hor mendilak Sierra Cantauria, eta behiak aldamenean antxen. Hori da. Ba, bueno, gaurko atikan bagoaz, gaurko zaio ere bukatu deu, amaitu deu, eta bihar ordu berdinean, zure gure zai beti bezala. Aio, da izan.